Kaixo, gu, Imanol, eta Edu gara. Eta zuekin errekor bat hautsi nahi dugu. Hirugarren distrituan ospatuko diren 9. magia jardunaldietan guztiok batera hause egin nahi dugu. Nola? Oso erreza. Horretarako edalontzi bat behar da, edalontzi bat urarekin. Baraja bat, bere kutxaren barruan. Baiko zuen? Bai, oso, no barajaz. Karta bat. Karta bat. Eta importanteena, garrantzitsuena, arrautz bat. Arrautza, mesedez? Ez. Bai, arrautza, bai. Arrautza. Eta arrautza. Oso ondo, bueno, kartarekin, tubito bat egin behar da, bale? Zilindro bat. Zilindro bat, mesedez, kartarekin zilindro bat. Bai? Hori, zer da, hori? Zilindro. Zilindro bat, kartarekin zilindro bat, mota bat. Zilindro bat, bale? Orduan, edalontzi hartu. Eta denok batera hau egingo dugu, Hau egingo dugu, hortxe. Edalontzi hartu, baraja. Kutxaren barruan. Gainean jarri, tubitoa gainean, eta arrautza, ekilibrioan, bere gainean, hortxe, mantentzen. Hai, perfecto. Hortxe guztuna. Eta guztio batera, hau lortu nahi dugu, guztio batera, hause egiten, denok batera. Oso ondo! Txalo bero bat, oso, fenomeno bat, oso ondo, ezkerrik asko. Kaixo, berri ere, Imanol eta Edu gara. Eta zuei azalpena erakustera etorri gara ona. Orain arte, erabili ditugun elementuak behar ditugu. Edalontzi bat, urez beteta, karten kutxa bat, bertan kartak daudela, eta karta bat tubito bat egin da, zilindro bat, eta noski, arrautza. Eta arrautza. Eta importanteena, sekretua, zein da sekretua? Sinistea, sinistu urtengo dela, sinistu eskero urtengo dau. Edalontzia, urarekin, kartak, kutxa barruan, tubitoa, eta arrautza, eta golpetxo bat emon, sinesten, sinestuta, eta urtengo du. Mesedez? Eta hau egiteko guztiok batera, errekor bat, hausteko itxaroten zaituztegu. Maiatzak 25ean, Jardines de Garai plazan. Guerdiko ordu batetan, bertan, kendu. Bertan egongo gara, material guztia eraman. Arrautza, kendu. Edalontzia, urez beteta, karta, eso, kendu. Eta tubito, bale, karta batekin horrela eginda. Ezkerrik asko, bertan itxaroten zaituztegu. Agur.